eta ongi etorri guztioi. Gaur, leku berezi honetan bildu gara, German aldekoa, berrizko txistulari ofiziala eta gure ospakizunetako arima musikala maitasunez, miresmenez eta eskerronez gogoratzeko. Bere adioaren urteurren honetan, omenaldi berezia egin nahi diogu. Bere musikak, pasioak eta gure kulturarekiko konpromisoak bizirik jarraitzen dutelako gure artean. Gaurko ekitaldian, San Lorenzo dantza taldeko kideak, Iremile dantza taldeko kideak, berrizko dantzariak eta berrizko eta kanpoko txistulariak izango dira. Germanek herri honentzat suposatzen zuen guztiaren erakusgarri. Belaunaldien, tradizioen eta emozioen arteko aria izan zen beti haren presentzia. Era berean, gure maitasuna, errespetua eta eskerona adierazi nahi dizkiogu gaur oroitzapen hunkigarri honetan lagundugun Germanen familiari. Eskerrik asko bihotzez zuen presentziagatik. Eskerrik asko guztioi etortzeagatik eta gurekin parteakatzeagatik momentu hau. Gaur, German aldekoa Arriaga berrizko txistulariari omenaldia egiteko bildu gara, bere adioaren urteurrenean. German ez zen txistulari hutsa izan, bere herriari, jendeari eta kulturari sakonki lotutako pertsona izan zen. Gaztetatik, Germanek lotura berezia izan zuen txistuarekin eta dantzarekin, eta ez zen kasualitatea izan. Bere lehen maisua bere aita izan zen, Alejandro aldekoa, txistulari eta hezitzaile ezaguna. Euskal musika tradizionalaren historian kutsu sakona utzi zuena. Bere etxean musika tradizioa eta gureekiko errespetua arnasten ziren, eta Germanek humiltasunez eta grinaz jaso zuen lekuko hori. Bertan batu garen dantzari txistulari, jakin badakigu dantzari batek txistulari baten beharra duela, baina ezinbestekoa dela txistulari horrek dantzan jakitea. Germanek biak zekizkien. San Lorenzo dantza taldeko txistularia eta dantzaria izan zen gaztetatik. Baita berrizko txistulari ofiziala. 2 hamarkada baino gehiagoz, 1986tik 2021. Txistua eta danbolina lagun zituela, herriko kaleak girotzen zituen. Bertako jaiak, beste herritakoak, auzotako erbita, erromeria eta kalejira bakoitzean antze zeuen. Zenbat hartasi, zenbat grabileta, ezinezkoa zen dantzari-dantzarik, aurrezkorik edo kalejirarik bere presentzia barik bururatu. Germanek ez baitzuen jotzen bakarrik ospakizun bakoitzaren erritual, unearen, arimaren zati bizia zen eta. Berrizko dantzari-dantza gure ADN-ean daramagu, nortasunaren funtsezko elementua izan eta German funtsezko pieza izan zen bizirik mantentzeko. Bere txistu eta danbolinakin dantzarien bidea markatzen zuen. Berrizko bandera harrotasunez altzatzera animatzen zuen, belaunaldiak soinuaren bidez lotuz. Bere konpromiso isiak, belaunaldi askotako tradizioak ez galtzea bermatu zuen, eta gaur egun, berari esker, taupadaka jarraitzen dutenak. Eskerrik asko. Txistularia izateaz gain, gitarra jotzea ere gustatzen zitzaion. Eta horrekin, berotasuna ematen zien eguneroko unei. Izaera lasaia zuen, baita isila ere, baina oso berezia. Bakardadea gustatzen zitzaion, bai, baina jendez inguratuta egoten zen beti. Irekia, hurbila, lagunkoia zen, eta batez ere, harmonia bilatzatzen zuen. Ez zuen inorekin arazorik nahi, eta horregaitik zen hain erraza bera maitatzea. Gaur, zendu eta urtebetera bere hutzunea sentitzen da, baina bere legatuak bizirik dirau. Nota bakoitzean, dantza bakoitzean, txistuaren erritmora altzatzen den hanka bakoitzean. Eskerrik asko,
Germán, zure musikagatik, eskuzabaltasunagatik eta garena zaintzeagatik. Zure doinua beti gurekin. Orain, Germanen ohoretan, dantzari ekingo diogu. Berak bere txistuarekin hainbat aldiz lagundu zituena. Dantzaren ostean mesedez, urreratu guztiokona monolito inguru honetara. Aurrera, dantzari eta txistulariak.
aurkezten eta inauguratzen dugun monolito hau ez da berria, baina bai erabat berritua. 1983an Germanen aita zen Alejandro Aldekoaren omenez eraikia da, orain Germanen memoriare gordeko duena. Esan naiz beteriko keinua, berri zen musikari tradizioari bizitza eskaini zioten bi belaunaldiren historia harri berean elkartzen duena. Obra hau jatorrian sortu zuen eskultoreak berak berritu du, Jose Amantegik. Gugaz dago, hemendi dago, hemen aurrez aurre. Eta emoziotik eta errespetutik berre interpretatzen jakin deu berak bere sasoian landu eban lan hori. Bide lagunak be izan ditu obra berri honetan hainbat, hilabetetan ibili gara, bueltaka, baina batez be aipatu nahi nebazan brigadako langileak eta toki garapeneko teknikaria be. Beraz, Joseri eta laguntzaile guztiei gure eskerrik beroenak. Txalo zaparra da eurentzat. Joseren hitzetan, zure hitzak baliatuko goaz, Jose, eta labur bilduta, forma berri honek belaunaldien elkartasuna gizakien bezarkada simbolizatzen du. Danboril bat gogoratzen digu zilindro baten dekonstrukzioa litzateke. Erdibanatuta dago eta gizaki biren arteko harreman gunea sortzen da. Gabaz, argitasunez, hau da, jakinduriaz, osatuko da danboril barruan sortutako espazio berria. Horrela, jaiotzen da aldeko atarren monolitoa. Alejandro eta Germanen ondarea betiko gordeko duena. Oroitzapenerako lekua, baina baita be esker on kolektiborako ere. Harri honek, orain begiradaz eta bihotzaz bezarkatzen dugunak, gogora gaitzala zer izan ziren, zer utzi ziguten, eta oraindik ere berrizko herriarentzat izaten jarraitzen duten guztia. Orain, Germanen familiaren laguntzarekin, agerian lagako dugu sortutako lan berria. Berezi honetan, simbolismoz betetako ekitaldi bati bide emango diogu, banako zarra. Gure dantzari dantzaren piezarik emblematikoenetako bat. Sanlorentzio dantza taldeko dantzari gazteenak, Ada Rodríguez aldekoak, eta veteranoenak, Carmelo Angiosar Airrebeitiak, interpretatuko dute. Germanen anaia den Jonen txistuaren doinuarekin. Orainaren eta etorkizunaren izenean, belaunaldien arteko zubi gisa, jarraipen agindu gisa. Keinu honek, German guztiontzat izan zena ere adierazten du, musika eta tradizioaren bidez, pertsonak eta memoriak lotzen zituen figura. Ondoren, zientogiren eskaintza egingo da, ezpata dantzariaren figurari estuki lotutako loreak eta esanaiz beteak. Horren ostean, Felipe Zelaietak bertso bat eskainiko dugu. Aurrera.
zer dela eta hainbeste dantza, hainbat txori melodia. Berrizko herriak badauka eta bizirik bai memoria. Eta omendu nahi dugulako hauxe da kategoria. Bere herria hainbeste urtetan alaitu zuen txoria. Ta txori horrek bere txioaz, postuz horren beste bazter. Gitarra txistu edo kantuan animatzen baitzen laster. Jakin nahi nuke orain lagunok hemen eskuin eta esker. Zenbat harreman jaiote ziren aldekoa tarrei esker. Txistuarekin kum laude eta harremanetan doktore. Herri oso baten bihotzetara iritsi zinen dotore. Eman zenion gure bizitzai zuk horren beste kolore. Eskerrik asko bihotzez Herman agurta ore.